Adierazi nahi dizuet, Maria Angeles Lazkano gure alderdiak aho batez aukeratu duela egin behar horretarako. Udal hauteskundei begira, Maria Angeles Lazkanok zerrenda gidatu eta osatzeko hartu duen konpromiso hori eskertu egin nahi nioke. Azpimarratu nahi nuke Maria Angeles Lazkano bai alkate izandako garailean, bai zinegotzi lanetan oposizio moduan Zizurkil herriaren eta Zizurkildarren alde burututako lan guztia. Araman jarduera guztia definitu beharko banuke, erabiliko nituzken hitzak izango lirateke zuzentasuna, seriotasuna eta akordiotara iristeko bere eskuzabaltasuna. Jarrera sektorialetatik urrun dagoen gizon emakumez osatutako zerrenda osatuko du Marian Lazkanok, gaur egun ezker abertzalearen esku dagoen udal gobernuaren alternatiba bat. Maria Angeles Lazkano prest dagoelako urrengo Zizurkilgo alkate andrea izateko. Ilusioz eta gogoz eta erantzunkizunez hartzen dudan erronka da. Osatuko dudan taldeak, personak, Zizurkilgo gizon eta emakume guztiak izango ditu helburu. Hauek duintasuna eta ongizatea dira eta izango dira gure proiektuaren ardatz nagusi eta erdi-erdikoa. Eta horretarako ezinbestekoa deritzot Zizurkildarren benetako arazoei erantzungo dioen proiektua burutzea. Gauza bat ikasi baldin badut nire bizitzan da gauzak aurrera ateratzeko eta emaitzak lortzeko adostasuna landu behar degula. Eta horretarako ezinbestekoa deritzot aurrean duzunari entzutea. Hau da, udalgintza eta herrigintzan ere egin dudana eta egiten jarraituko dudana. Zizurkilgo bizilagunei entzun. Argi eta garbi daukat udala herriaren kudeaketaren motorra izan behar duela. Zizurkildarren arazoa konpontzen arituko den aurrenengo eta hurbileneko erakundea. Zizurkilek gobernu ona oinarritutako politika publikoak behar ditu. Sinesgarriak eta herriarengandik hurbil daudenak. Planifikazio zehatz eta zorroz batekin eginak. Krisiari modu partekatuan aurre egiteko eta ongizatearen etorkizuna bermatzeko. Planifikazioan gauzak bere epeetan egin eta betetzea ezinbestekoa da. Aurrekontuak urtean hasierako eginda eduki, urteko inbertsioak urte eta urtean barruan gauzatu, hau da, gaurko udal gobernuak egiten ez duena egiten hasi. Bakoitzaren pentsatzeko era desberdinetatik abiatuta, gure herriak ikuspegi politiko integratzailea behar du. Alde bakarreko sektarismoetatik eta inposaketatik urruti. Zizurkilek elkarrizketan eta adostasunean oinarritutako kultura politiko berria behar du. Aintzen dizuet aipatutako oinarri hauekin lan talde bat osatzen hasian nagoela, Zizurkilek dituen behar eta erronkak aztertzeko.